Ezer gertatu zaizu. Zer pasa da maikin. Etebeko websail baterako ideia bila zebiltzala jakin genuen. Orduan, ba, beti hanik eukidegu pixka bat imaginazio nahiko, nahikoa eta esan genuen. Bueno, Bagoazen guk ere zerbait aurkeztera. Aurkeztu genuen eta esan ziguten ba, finalistetako batzu ginela. Eta bueno, ba, horra dena eta hortik aurrera ja gure ideia, zirako ideia hori, ba, pantaiara eraman alizan dugu gu hasiratik oso pertsona humoretsua gera, orduan gure ideia ba, batean ere humoretik hasi zen. Eta ja behin aitorekin irakurketa hori egin genuenean, ja ideia hori ja gorpuzten joan zenean, ba, drama eta e, intriga horrek ja pixu handiagoa zuen humoreak baino ez. Orduan ala eskatzen zuen eta ala egin genuen, eta, eta beraz, Baiz elkatuko genuke drama horretan, baina bueno, pertsonaia komiko batzuk ere badaude, ba, Azkenean puntu hori edo ezdo gure hori da gu gerana edo mantentzen dutenak. Bai. ideia hasieratik e, genekin sartu argenula, hasieran bueno, gure lehenengo ideia ezen ospitale batean gertatzen, e, autobus batean baizik eta bueno, Argi enun, aniztasun eta errealitate desberdin asko ba juntatuko genitula espazio itxi batean. Ta azkenean hori ba ospitale batean izan da baina e, hasieran autobus batean izan bar Orduan, bueno, hasieratik euki dugu hori presente. mundu mailan e, olako jaialdietan aurkeztut zuten e, produktua ba ekoizleek eta ba bueno, ez genun espero baina sari batzuk jaso ditu eta hori guretzat da ba izugarria. Pentsa, Liburutegiko egun batean sortu zitza egun ideia bat olako esparru aina hundira zabaltzeak eta gainera harrera ona aukitzeak ba guretzako ff, eske ez daka horrek. <laughs> guretzako hain txikia zen gauza bat ba batean nolabait internazionalki harrera on bat eukitzea ba guretzako ikaragarri izan da ez gainera sorpresa hondia. Gainera Inake bera ere nominatua izateak ba azkenan ere egindako e, produktu honek edo benetan ba, oinarri ona dakala esan nahi du eta horregaiti bagu oso oso arro gaude gutaz ere bai. hori bai karagarrizkoa da, ez? Nik uste ikusleek e, hartuko e, dutela e, puntukoma websaiarekin, webzai, bueno, azteko gure ingurukoek, ze, ez dut uste zerbait espero dutenik, E, aurre prestaketa guztietan eta hola, ba, igual bai komentatu degulako, nundin jona egenu, baina ordutik asko aldatu da, eta ja prozesu, ondorengo prozesu guztiak, ba, ez ditugu komentatu nahi izan, dena sorpresa harrapatzeko, eta bestela ere, nahiko ez uzteko websitea dela uste dut, ze estilo aldetik nahiko partikularra ala berezia da, eta nik uste horrek, ba, impactatu dezakela.